Carlos Urpegi irrifartsu agertu da gaur Lezamako entrenamenduan. Jokalariak 15 urte darama Atletiken. Berak esaten duen moduan bizitza erdia eta orain egindako kontratu luzapenarekin 2015 arte egongo da gutxienez. Berak espaitu baztertu hortik aurrera ere jarraitzea. Hori bai Atletiken jarraituko espalu, futbola utziko luke. Gaur egun zoriontsua da niretzat. Klubari eskartuta nago instituzio handi honi lotuta jarraitzeko aukera eman didalako. Pozik nago dena ondo irten da, bizkor joan da eta ez da arazorik egon. Gurpegik esan du zelaian irabazi duela kontratu berritzea. Valverdek hasieratik titular ipini du eta. Bestalde, Aritz Adurizek argi utzina izan du ez ziola ezer egin sima hori eta txartela kentzea espero duela. Eta bideoan argi eta garbi ikusten dena, nik ez dio dela ezer egiten horrela lurrera erortzeko eta hori espero dute beraiek ere argi ikustea. Aurrelariak pubisean min dauka eta aspaldian ez dago sasoi betean. Gaur aparte entrenatu da eta Liga Txapelketan dagoen atsedenaldia ondo etorriko zaio.